Bueno, makian egotea ez dakitin posible izango den. Jendearen historian beti badira kontradizioak eta interes, no esango nuke, kontradiktorioak, batzuetan legitimoak eta bestetan ez. Neretzako konfliktua edo gatazka gauza konstruktiboa da. Jendearen historian elementu oso importantea da. Horrek ematen digu parada aurrera joatzeko. Aurrera joatzeko askatasuna zentzuan, esan nahi dut. Beraz, neretzako bakia inungo konfliktori gabe, horrek ez du zentzurik. Problema da, konfliktuek daukaten edukia. Konstruktiboa edo bakarrik zuntzitzeko eta atzera jotzeko. Gaur egunean ez dugu hemen bakerik eta ez da bakia egiteko inungo borondaterik. Horrein da baketzea. Baketzea da, ba, parte batek irabazi duela, hain zuzen, etaren kontrako berlan, estatuak irabazi egin. Tamalgarria da, horren esatea, baina horrela da. Etak borroka armatua utzi du, markatutako helbururik lortu gabe. Helburu konkretua beziren. Eta orain irabazi dutenek zer nahi dute. Alde batetik eta zanpatu dutena, etxai zanpatua, izorratu nahi dute bururaino. Bada, mendeku borondate bat, askotan oso urrun eramaten dutena. Orain, kasartxe handia egin dute, mandezagun, barok doktrina atzera aplikatuz retroaktibitatea. Hori Europak ez dio onartu. Baina generalean, jendeak egon beharko badu orain 30 urte kartzean, egongo da demokrazia guztien benedikazioarekin. Mendeku forma bat da. Baina mendekuarekin lotzen da beste gauza bat lehen aipatu dudana. Hau da, diskurso baten, diskurso dominante baten, inposatzea. Eta diskurso hori zein da, inun eta inoiz ez dela zilegi, boteretzuen kontra, violentzia edo bortizkeriaren bidez, zelan ditzen dute, altzatzea. Eta hori inposatu nahi dute. Hori da problema nagusia, baketze honetan bada mendekua, eta bada diskurso dominante bat, zanpalakuntza iraun arazteko. Problema da, gure artean jende askok, puntu batera ino, onartu egin duela diskursoa. Eta diskurso horren biktima nagusia gaur egunean presoak izanik, presoei inposatu nahi zaiela jarrera berri bat, duintasuna galdu, damutu, onartu diskurso hori, eta egun sistemak askatu arte, oso gogorra zaite.